Aupa zuek, ilaski zerreno nahi, gazte etorri nahi Ibon ikusten, batez be, eta zeuek nioten, eta ahoz-aho erronkara gonbidatu nabie. Baina zer dan? Ez dakiz zer dan. A ber, bale, ondo hasiko gara, txibergarmendia da. Irri berrie, superari esgarrize, aginek, haue, hilie, bai. Papotxuek, aitxiberro papotxuetakoz. Pasakot, erantzun osakitzeko? A ber, bigarna pasatukot. Ai, Dios. Ui, nor da hau? Jo, que palo, ez dut ezagutuko? Hortzak, nahiko rektu dakoz. Orduan igual, ez dakin nor da, itxa ez ezagun, bai ez da ez ditzen ezagun. A ber. Mesedez! Gaur egon nahi beraz telefonotik berbetan. Xabi Bandini, kerobia, 20 urte. I love him. Ai, Xabi, parkatu. Eskara morreatu, ez dakin nor dan. Beste bat, Jode, ze mosketa izuie, zer da hau? A ber, bitu benetan ez ditzen rido gizona bada parkatu. A ber, itxaron. Bai, no? A ber, zer raro dau moztute. A ber, maskarilla kaltean dizeitzen dau eta ja astuta dakote hauek. Ez dakit txolan. A ber, pasatukot? A ber, parkatu, Claro, es que beize mosketa raruek itxezpie. Vale, Elena. Elena maravillosi da. Elena mi luzera engantzeta esan. Kike oso laguna da. Me encanta, Elena. A ber. Ui, tan hor daba. Jose Arra Garzian antzadako bai ez da izango. A ber, ez dakin hor dan. Pasatukot, Gorka. Gorka naue badakit. Ezautzen dut, mile bider behituta gero. Argazki da txarra, Beste bat hartu behar, argazki da txarra. Beste zer ikusten. Bien. Jode, ez ez zailak. Holan. Holan norrotaba. Ez dago klase dauzka. Musikatuko zenuken hau bat. A ber, holan. Jode. A ber, ezinezkoa da, ez ezagutzie, aste dana derut beragaz, bazkaltzen, paseuen. Jo, baina oso raro da, Iban Garate da, Ibantxu. A ber? Ahozta honean da gonbidatu bezala. Ahozta honean da gonbidatu bezala. Jode. Venga, pista, profesinue. Abeslaria da? Aizaro. Bale. Karo, eski izan hortzak oso adierazgarrizetik. Bai, gustaten ez bera. Eta gustaten da, leloko momentutik, ze gazte, da ze argi, da ze jantzize zan. Hain gaztia izan da. Joseina, jode! Joseinakin programa azken dituzuke. Ai, da apurtxu bet irakasle be bai hemen, Zarratatik enroi hauen azan. Eta orduan guri boli emotezan dozkune eta eskertute beti, klaro. A ber, jode, Kike. Claro, Kike gaz bai intoten alan. Claro, horrek asko lotzen dau. Bueno, Claudio. Claudio fijo, a Claudio reza da, bale. Eskerrak. Hau saioa Martuja. Ai, beste bat. Ibon! Bale. Bueno, eskerrak remontaten hasi nahi. Bale. Ze ustezu dela ahonekin? Freddie Mercury. Ez, kamisetakin da Freddie Mercury. A ber, zuek agurtu behar nahi, dementin jozti esateko, bueno, apur bat gehiago ezagutzen hau zube, ez daukat intentziorik, apurtxu bet gehiago ezagutarazteko. Placer bat izan dela hemen egotie, eta aupazuek eta aupagu. Gaztea.